Egunon, Itzaskun, zer moduz? Ondo. Izan ere, botoia lotu ezinik emetxez. Bueno, beste izaten ari garena, ez da? Eta, bueno, puntua da oso interesantea, horrelakoak zautzen ditugunean, eta azkenekoa Morgan Freemanen kontrako salaketa horiek, edo eta jarri guesten gaur ere, epaitegitan ikusiko dugulako, eta hori, nolait, bueno, ezakit, izeber guzti horren punta ikusten dugun hori edo, eta jarrera gauza personalak, persona hau, gizon hau gaixo dago, ez dakit ez du asmatzen, edo sakoneko zerbait gehiago aztertzen hasi beharra dugun. Bueno, nik uste dut gaiaren inguruan, oraindik pedagogia asko egiteko beharra dagoela, ez? Eta, horrelako mugimenduak, mitu eta horrelakoak, adierazten dutena da, emakume bat ausartzen danean gertatutakoa kontatzera, beste batzuk atzetik datozela, ez? Ezin dugu ahaztu emakumeen kontrako indarkeriaren inguruan sortutako arazo guztiak, duela gutxira arte arlo pribatukoak zirela, eta hor, kudeatzen zirela, ez? Eta zorionez, egindako lanari esker, mugimendu feministatik, elkarte instituzioetatik, arlo edo arazo publiko bat izatera pasatu dela, ez? Eta horrek izugarrizko garrantzia eduki du, sensibilizazio eta kontzientziazio gero eta handiagoa da, eta horren ondorioz, horrelako erantzuna gertatzen ari direla, uste dut. Hau ez da, bere sortutako zerbait, baizik eta atzetik, izugarrizko lana egondalako, eta, sensibilizazio eta kontzientziazio gehiago dagoen neinean, eta, erasoak jasan duten emakumeak, konfiantza sentitzen dutenean, horrelako salaketak egitera ausartzen dira, ez da? Eta guzti horrek diferentzua daukana da, gizonezkoen, betidaniko impunitate hori, gauzak horrela ziren, esango dute batzuk esango dute, uste genuen hori normala zela, edo horrelakorik Asia Argento aktoreak, jarri guztienek biolatu zuen, disfratu beharko da, biolatu zuen lehenbiziko, bortxatu zuen lehenengo emakumeak, kanesen salaketa oso gogorrak egin zituen bukarako hitzaldia egin zuenean, agurreko hitzaldian, eta beste, esan zuen, hor publikoan bazaudete gehiago eta denak azaleratuko ditugu. Eta hori esaten duenean zerbait gehiago seinalatzen ari da. Ez bakana, ez persona bakana, baizik gainera nolabait askoz ere gehiago. Bai, egia da, oraindik berdintasunean oinarritutako gizarte bat lortzeko bidea dugula egiteko, aurrera pausoak eman dira, baina zoritxarrez eta hemen aipatu den bezala, oraindik harremanak ez dira poterean edo oinarrituta daude, eta hori aldatu behar dugu, ez? Oraindik daude sinesten dutenak emakumeak gizonen azpitik daudela, eta ideia horretan horrelako jarrerak oinarrituta daude, ez? Eta hori da aldatu behar duguna, ez? Oraindik indarrean dauden maskulinitate eredu horiek dire aldatu behar direnak. Egia da aurrera pausak eman direla, egia da ezin dugula esan gauzak lehen bezala jarraitzen dutela, hemen ere badaude gizon batzuk, euren ahotsarekin beste maskulinitate eredu batzuk daudela esaten, eta berdintasunaren aldeko aldaketarako eragile izaten, eta uste dut hori behar dugula, ez? Ulertu behar dugu hau danon ardura dela, eta helburu soziala eta konpartitua izan behar dela, ez? Gainditzeko. Une batez behintzat aurrekontuen barruan, aprobatu diren aurrekontuen barruan edo, 120 milioi berdintasunerako edo, hori ere bada gainera, aurreko astean eta protestagai izan zen kontu bat, agindutako 200 milioi haiek indarkeria matxistari aurre egiteko etzirelako gauzatzen edo, eta azken orduan Mariano Rajoyk sartu ditu, edo sartu behar izan ditu 200 milioi horiek aurrekontuetan okerrezpanago, horrela da, datu jo badauzkatzu eskuartean? Estatu itunari buruz uste dute, aipatzen direla, ez? Milioi horiek hasiera baten komentatu zuten 200 milioi bideratuko zirela, estatu itun hori gauzatzeko, gero 80 zirela esan zuten, eta horren ondorioz protesta asko egon dira estatuan zehar, eta ematen du edo dakidanagatik 200 milioi horiek
Osatu dira, ez? 120 milioi esan du lehenkari Gorenetxea, izango da 120 milioi gehiago. 80 eta 120 milioi berriz ere agindutako zifra. Estatu itun horrek 5 urteko ez dakit iraupena izango du, guztira komentatu zuten 1.000 milioi euro inbertituko zirela, 200 milioi urte bakoitzeko, eta ematen du hori. Bide horretik doala kontua, ez da? 200 milioi horiek daudela. Bueno, ezakit diru asko edo gutxi da, beti de seguru ez dela nahikoa izango. Bueno, argi dagoena da, dana behar dugula ez, emakumeen kontrako indarkeriari aurre egiteko eta egiturazko arazoa den heinean, kontuan hartu behar dugula, ez bakarrik emakumeen kontrako indarkeria jasaten duten emakume horiei zerbitzu egokiak eta era koordinatuan ematea beharrezkoa dela, oso garrantzitsua da, baina horrekin ez da nahikoa, ez? Emakumeen kontrako indarkeria berdintasun ezaren ezaugarririk latzena eta gogorrena bada, horra joan behar gara, errora, eta horretarako prebentzioan eta sensibilizazioan izugarrizko lana egiten jarraitu behar dugu, eta adibidez, eskidetzan, eskoletan, gazteekin, baina gizarte osoarekin sensibilizazio funtsezkoa da. Beraz, hartutako edo hartu beharreko neurriak horrelako egiturazko arazo baten aurrean dimentsio askotakoak izan behar dira, ez da? Baina ez zaren sortzeko manifestazioa hundi haiek, ez dakit momentu batez, pentsa arazi dezakete gauzak aldatzen ari direla errotik, sakonetik, manifestazioetan, adin guztietako jendeak ikusi genitun, kolore askotakoak, jatorri oso desberdinetakoak, beraz guzti horrek eman dezake, momentu batean, alako, uste izate bat, gauzak benetan aldatzen ari direla edo. Aldi berean hezkuntza aipatzen didazu, eta hezkuntzan egin beharreko lan izugarri hori, eta askotan ere, eta bestearen diferentzuan esaten dugu bai, esfortzu honek egiten dira, eta alare gauzak ez dira aldatzen, gazteenek oraindik ere oso jarrera matxistak ordatzen dituzte, oraindik ere menpekotasun erroretan kokatzen dira neska gazte asko, eta gizonezkoak aldiz gainentzeko edo indarrezko jarreretan. Beraz ez dakit, maiatzaren 8 osteko argazki horretan, zer dan baikor geratu dena, zer dan oraindik ere egiteko geratu dena? Bai, nik uste dut hunkigarria izan zala, historikoa egun hori, zuk aipatu duzun bezala, aniztasuna nabaritzen zen, eta edade askotako emakumeak biltzeko gai izan ziren, albo batera utzita diferentziak eta helburu konkretu bategatik bildu eta esan argi da garbi berdintasunean oinarritutako gizarte bat behar dugula. Gertatzen dana da, gauzak ez direla gaubetik egunera aldatzen. Ez dugu formula magikorik, hemen lana eta lana da egiten jarraitu behar duguna, ez? Aipatu duzuz gazteak, eta benetan hori da gure etorkizuna, baina askotan gazteei, ez dakit, erantzungizun guztia eurengan jartzen dugula ematen du, ez? Eta azkenean gazteak dira gure gizartearen ispilua. Orduan nik uste dut, heldu garenok, hausnarketa sakon bat egin behar dugula, zer motatako mezuak luzatzen ari garen gure gazteei. Edozein kasutan, uste dut, martxoaren 8an, emakume gazte asko ikusi genituela manifestazioetan, ez? Eta uste dut ezin dugula orokorrean esan, gure gazteak atzera doaz, edo uste dut gazten artean ere aniztasun handia dagoela, ez? Eta badaude orain bat ikerketa, adibidez, Mariluz Estebanek egindakoa, ez? Eta horre esaten dau, berak argi da garbi, aniztasun hori dagoela, badaudela batzuk berdintasunaren aldeko apustua egin dutela, euren inguruan aldaketarako eragile bihurtu direnak, beste batzuk hor daudela, segun eta segiroetan, igual oraindik aurrera pausoak emoteko lagundu egin behar dieguna, edozein kasutan argi dagoena da, lanean jarraitu behar dugula,
oso garrantzitsua dela gazteekin lan egitea, emakume gazteekin lan egin behar dugula euren alduntze prozesu horietan laguntza emateko, mutiko gazteekin ere lan egin behar dugula, indarrean dauden maskulinitate eredu horiek baztertzeko, eredu berri batzuk aurkezteko, eta eurek, lehen aipatu dudan bezala, berdintasunaren aldeko eragileak bihurtzeko, ez? Hor, lan bat dago egiteko, eta nik uste dut konsiente izan behar garela lan hau modu jarraian, eta konsiente egin behar dela gure gazteekin, ez da? Eta gizarte osoarekin orokorrean, ematen du gazteengan bakarrik dagoela arazoa, baina uste dut, hau lehen esan dudan bezala, gizarte osoaren implikazioa behar dagoela, ez da? Beharrezko duela. La manada eta la manadakoen gaineko epaiak, berak eta sortu ditu nola ez da, eta hori ere aztertzekoa bada, jarrerak batetik, eta la manadakoen jarrerak badukate aztertzeko kapitulu luzea, eta sententziak berak, dagoeneko zuke sententzia horren kontrako iritziare plazaratu zenuen. Bai, hasieratik esan gendun, harrituta geratu ginela, ezautzerakoan, haserre, ez genuen ulertu, eta uste dut gizarteak ere zuela ulertu erabaki izana, ez? Gainera uste dut, dugun informazioa kontuan izan da, epaileek egiten duten lanari errespetu guztia adieraziz, uste dut gizarteak ez duela ulertu erabakitakoa, eta dakiguna jakinda, ezin dugula onartu hor erasorik ez dala egon erabakitzea, ez? Uste dut benetan, oztopo bat dala, ez? Emakumeen kontrako indarkeriaren inguruan edo desagerrarazteko egin den lan arlo horretan, eta benetan harritzen nagoena edo arduratzen nagoena da, ze motatako mezua luzatzen ari garen gure gizarteari orokorrean, baina biktimak izan diren emakumei eta erasotzailei, ez? Istanbuleko hitzarmenak argi esaten du, ez? Baimenik gabeko sexua erasoa dala. Orduan nik uste dut egokitu behar garela Istanbuleko hitzarmenera. Edozein kasutan ez da bakarrik legeen aldaketa beharra edo arauen aldaketa beharra, baizik eta formakuntza beharra ere dago, ez? Arlo guztietan dagoen bezala, arlo judizialean baita ere, ikusi dugu zelan arau berdinekin eta egoera berdinaren aurrean, epaileek iritzi desberdinak adierazi dituztela, ez? Orduan, hor formakuntzan ere izugarrizko lana egiteko argi dago, ez? Formakuntza eta orokorrean kultura eraldaketa oso bat ere beharko dela, ez da? Makina bat kontu bat dira, zurekin ziteko, baina solaski dire bide emango die, eta amarrak urbiltzen ari zaizkigulako, beraz, Roberto? Nik uste dute arrazoia duzula eta hildo hortatik jo behar dugula berdintasunerantz, eta nolabait maskulinidade ereduak, modeloak aldatzen joan behar garela, ez da? Baina aldatzen joateko, lehenengo nik uste dut oso importantea dela kontzientzia hartzea. Eta kontzientzia hartzeko badau problema gogor bat hemen, gertatzen dena beste prozesu askotan bezala esate baterako terrorismoa beren biktimekin edo prozesu askotako biktimekin. Gertatzen da askotan biktimak biktimizazio desberdinak izaten dituela. Lehenengo problema jasatzen duenean eta gero estenean kapaz kontatzeko. Eta gorde egin behar duenean barruan eta sufritzen ari denan bizitza guztian kontatu ezinik zer gertatu zitzaion. Eta hau da, gauza bat, gertatzen zaiena asko emakumei, eta batzen zarenean hirulau andrazkoekin da hitz egiten duzu, ia denek pasatu dituzte egoera oso gogorrak euren bizitzako momentu batzutan, eta ez dituztenak sozializatu. Eta zer gertatzen da, askotan gizonezkoak ez direla konturatzen. Baina berdintasuna zer problema da, horrenbesteko problema da, bai bada horrenbesteko problema, baina problema bat da, nolabait emakumezko asko gauzasko klandestinadean bizi behar dituztela, eta ez direla jakitera iristen gauza horiek. Orduan, hor zer egin daiteke, zer uste duzu egin daitekeela, edo nola aurreratu dezakegun, nolabait gizonezkoak
konstienteago izateko benetako dimentsioa duena berdintasunen problema honek eta nolabait, eta lehen aipatu dugun harreman sexualen askatasunak edo nolabait violentzia edo boterea erabiltzea olako helburua lortzeko. Zer egin daiteke horra aurreratzeko pixka? Bueno, uste dut gure jarrerak adierazten dutela ikasi duguna, ez? Historian zehar edo gure inguruan ikasi dugun hori horrezegatik oso garrantzitsua da formakuntzan jarraitzea. Eta adibidez, emakunden badugu programa berezi bat gizonduz izenekoa eta batez ere gizonei zuzenduta dagoena, zuk aipatu dituzun arlo horietan sakontzeko, formakuntza egiteko, hausnarketak egiteko gaiaren inguruan, zelan askotan eta nahi gabe emakumeekin dugun harremana poterean oinarrituta dagoela, eta zelan gizonek privilegio batzuk dituzte eta hauek albo batera utzi behar dituztela, eta horiek gauza guztiak barneratzeko, esan dodan bezala, hausnarketa egiteko gaiaren inguruan, zelan berdintasunean aurrera egiteko gizonen eta emakumeen gizarte osoaren implikazioa beharrezkoa dela, horregatik gizonduz programa martxan dugu, ja duela 10 urte, eta 6.000 gizon pasatu dira formakuntza honetatik, eta ikusten ari gara lagungarria izaten ari dela neurri handi baten gizon horiek euren gero eguneroko esparruetan aldaketarako eragile bihurtzen ari direlako. Baina lehen aipatu den bezala, balioen aldaketaz berba egiten ari gara, eta zoritzarrez ezin da gaubetik egunera aldatu, baina uste dut hori dala bidea, ez? Argaitz. Bai, egun hone landai da, Andrea. Nik mai gainean jarri nahi duan gaia da emakumeak eta komunikabideetan daukaten presentzia edo daukazuen presentzia. Ni uste dut, adibidez, eztabaida maila hau agerikoa da zelan berdintasun irizpideak ez dituen betetzen, hiru gizon gaude hemen eztabaidatzen, solasaldian, eta ikusten baldin bada, edo tertulia ezberdinak ikusten baldin baditu bai telebista zein irrati publikoa, baina baita ere kate pribatuetan emakumeen presentzia nabarmen txikiagoa da gizonena baino. Hori baita ere oso kritikatua izaten ari da espazio eta esparru ezberdinetatik, eta baita ere feminismotik, baina baita ere, orain dela aste batzuk, Argia astekarian oso artikulu interesgarri bat, agertu reportaioz interesgarri bat agertzen zen, zergaitik hau ematen den, eta horre erpin desberdinak egon daitezka, da ez da arazo komplexu baten aurrean gaudela, ez da bakarrik gonbidatzen da, ala ez den gonbidatzen, ez? Baita ere mundu akademikoan, badago hor manifestu bat, akademiko ezberdina sinetzen ari diren esaten emakume, eztabaida akademikoetan emakumeen presentzia ez baldin badago bermatuta ez direla joango, baina zer egin daiteke edo zer egin dezake Eusko Jaurlaritzak eta Emakunde zure kasuan, gehien bat, esparru publikoan zentratuko nintzatike, bai irrati zein telebistetan, emakumeen presentzia bermatua egon dadin eztabaida eta solasaldi eta tertulietan. Bueno, bagaude horretan lanean, badugu martxan begira batzordea, komunikazio eta publizitate sististaren alde lan egiten dagoena, eta ibili gara azkenengo urteetan eta bagabiz Davidekin eta publizitate agentziekin lan bat egiten, lan horri esker kode deontologiko bat onartzera heldu gara, eta horrelako gaiak aipatzen dira. Formakuntza egiten ari gara, eta badakigu oraindik bidea dagoela egiteko, baina pausoak ematen ari direla, ez? Adibidez, eta telebista publikoa edo arlo publikoa aipatu duzen neurrian, badakit hemen EITB-en berdintasunerako plan bat dagoela, berdintasunerako plan hori aurrera eramateko arduradun bat dagoela. Orduan, espero dugu plan horrek hartutako erabakiak arloaren inguruan, bere emaitzak izatea, ez da, baina edozein kasutan funtsezkoa da emakumeen presentzia
edabidetan, eta ez bakarrik solasaldietan, baizik eta erabakiak hartzen diren tokietan, baina batez ere hori, genero ikuspegi hori txertatzea notiziak edo publizitatea planteatzerakoan. Inegi. Bai, egunon, izaskun. Emakunde erakunde autonomo bada, ez? Eta egia dena da, zure izendapena politikoa dela, ez hori gauza baita ere bistakoa da, eta dagoen gobernuan, dagoen alderdia dagoela, bere izendapenak egiten ditu, batzuetan legebiltzarraren bitartez, beste batzuetan zuzera, baina ere, ukaezina da, erakunde autonomoa dela, ez? Ni jakin nahi nuke, ze puntutaraino sentitzen duen emakunde erakundeko, ordezkari nagusiak, kasu honetan, askatasuna tokatzen denean gobernuari egurra emateko. Eta galdera hau egingo nioke beste dozein emakundeko zuzendariari ere bai, den alderdikoa delako. Esan nahi dut, azken finean, badirudi horrelako erakunde autonomoek, adibidez, arartekoa beste zera bada, nahiz eta izendapen politikoak izan, batzuetan, bere nahiz eta euren alderdikoak izan, herri eta egin behar diotela tokian tokiko, unean uneko erakundeari. Kasu honetan, adibidez, Eusko Jaurlaritzari. Zer puntutaraino sentitzen duzu askatasuna hori egiteko, eta zenbat aldiz egin duzun? Edo zenbat aldiz gelditu zaren egin gabe bada ez bada? Ez dakit, adibide bat jarriko dizut, ez? Adibidez, zaintza partekatuaren inguruan legea onartu zanean, guk argi da garbi esan genuen lehenengo momentutik ez dela alde eta uste genuela kasuak kasuz kasu aztertu behar zirela, eta hori zen gure iritzia, eta horrela mantendu gendun eta mantentzen dugu, ez? Uste dugu, adin txikikoen interes gorena bermatu behar dela, eta zentzu horretan, esandakoa kasuz kasu aztertu behar direla, errealitate edo egoera desberdinak, ez? Hori da adibide bat, eta, esango dizut, gure prozesuetan, adibidez, berdintasunerako plana, orain onartu berri dana, prozesu parte hartzaileak direla, instituzioen iritzia kontuan hartzen dugu, baina baita ere mugimendu feministarenak, emakumeen elkartearenak, eta saiatzen gara gure herritarrei edo mugimendu feministei edo emakume elkartei erantzun egokia ematen, eta hori da beti norabide bezala kontuan hartzen duguna, eta saiatzen gara esaten dudan bezala, arlo horietatik eta gure teknikariek adierazitako eta hartutako horiek mantentzen, ez? Naiz eta, aipatu dudan kasu konkretu olango baten aurrean, gure kontrako jarrera adierazi. Egia esan demorazkako, baina bat gehiago badaukat, eta konfirmazioko Larrañagak presidenteak soldata lan berdinari soldata berdina dagokiola, eta besterik delitua litzakela esan berri du. Aldortotik, ez dakit konfirmazioekin eta harremanak izango dituzue, enpresekin, sindikatuekin, nola ez, betire soldata arrakala hortxe dago, 15%koa okerreztan dago momentu enten Euskadiko erkidegoan. Zein da bidea, zein da kontrol bidea, zein da onurarako bidea? Aipatu duzun bezala, hor dago soldatarrakala emakume eta gizonen arteko berdintasuneza edo betikotzen dauen arazoetako bat da. Arazo estrukturala da, egiturazko arazo multidimensionala, beraz, erantzun egokia emateko zaila edo konplexua den arazo honi dimensio desberdinetako ez dakite soluzioak edo planteatu behar dira. Arlo desberdinetatik datozenak eta horrezegatik eragile desberdinen parte hartzea guztiz beharrezkoa da. Egia da, aipatu duzun bezala,
soldata edo soldata arrakala neurtzeko bi era daudela, alde batetik urtero irabaziak kontuan hartzen badugu zen, 121%koa da soldata arrakala momentuz, eta orduro irabaziak kontuan hartuta, 12,8koa aurreko datuekin konparatuta jaitsi egin dugu, baina egia da arazoa hor dagoela, eta gainera ez dala bakarrik lan berdinagatik soldata desberdina jasotzen duzula hori kontuan hartzen soldata arrakalari buruz berba egiten ari garenean, baizik eta badaudela egiturazko beste egoera batzuk, adibidez, hor dago segregazio horizontala, emakumeak lan mota batzuetara bideratzen duenak, edo segregazio vertikala egiten dauenak emakumeak iristea erabakiak hartzen direzen toki horietara, emakumeak arduratzen dire gehien bat zaintza lanetaz, horrek ere bere eragina du gero mundu lanean, familia eta lana uztartu alizateko, normalean zatikako kontratuak edo hartzen dituzte eta zatikako kontratuak dituztenen artean emakumeak diren nagusi, edo kontratu barik lan egiten dutenak, horrek guzti horrek, erabaki guzti horrek, guzti horiek eragina dute gero emakumeen bizitza laboralean eta adibidez euren pentsioetan eta barrez, orduan guzti hori da, zuzendu behar duguna eta horrezegatik esaten dodana da egiturazko arazo eta dimentsio askotakoa eta eragile guztiek zerbait egin beharko dugula larria den arazoni erantzun egoki bat emateko, ez? Gure aldetik adibidez, badiru laguntzak ematen dizkiegu enpresei, diagnosiak egiteko, berdintasunerako planak, arrakalari erantzun egokia emateko, enpresen arteko sareak sortu duguz, enpresetan, enpresak antolatzeko beste eredu berri batzuk proposatzeko, non pertsonak erdian dauden eta adibidez familia eta lana uztartzeko planteamentu berriak egiten dira. Eta disposizio dago enpresen aldetik? Denetarik dago. Badaude batzuk argi ikusten dutena eta erlazionatzen dute berdintasuna bekaintasunarekin, erlazionatzen dute enpresan berdintasunaren alde lan egitea onura dala eta horrezegatik apustu sendo bat egiten dute, baina egia da beste batzuk oraindik ez direla bide honetatik hasi eta agian horiekin oraindik lana egin behar dugula, ez? Baina ez da berdintasun arlotik esaten den zerbait baizik eta ekonomia arlotik esaten dena, ez? Berdintasuna edo berdintasunean oinarritutako enpresetan lan egitea edo horrek ondorio ekonomikoak ditu, ez? Eta hori da kontuan hartu behar duguna, ez? Guztiz lotuta dagoela bikaintasunarekin, kalitatearekin eta bide hori ere jorratu behar dugula, ez? Esan dudan bezala, talento guztia aprobetxatzeko eta ezin dugula albo batera utzi emakumeak, ez? Horrek kaltetzen duela ekonomia eta enpresek. Orokorrean, beti bezala, lanpilo bat egiteko. Bai. Ez nahi da, eskerrik asko. Guztiagatik eta laster arte, nola ez?